gaurko zerrenda burua. Egunon? Egunon. Bueno, nolakoa izan da, kanpainako lehen ekitaldia, bai? Bai, aniz izan ginen, eskerrak eguraldie Bilbon ondo portatu zen, eta horregatik hasi nahi dut hemendik transmititzen atxoko ekaitzarekin kalteatu izan den jendeari gure elkartasuna, zen hemen Gasteiz inguruan lautadan izugarria izan da, eta hori transmititu nahi du lehenengo gauza ez azteko zen, eta eskerrak transmititu ere ba, egon diren voluntariok eta elkar laguntza izan denagaitik. Horre, hain justu, eguraldiarekin eta kaltelatzak izan dira, ez da? Barkatu, ez dizute ondo aitu? Bai, kalteak latzak izan direla, ez da? Bai, zen pentsa hemen kaitzak hasi zirela arratsalde Gasteiz inguruan dulantzin gureinetik eta hortik hasi ziren arratsaldeko bostetan, usta gariarena eta garagarrarena eta ja hartzeko mozteko moduan eta izan den kaskabarra kriston kalte latzak izan dira eta gero ja Gasteizen gauean ba, bota zuen arria ba, baita ere pues, apurtu izan zuen leioak eta etxetan sartu den ura eta bai egia da atxo gauean iria ikustea txuri-txuria eta zuhiltzaile kalde bat eta garbiketako zerbitzuak alde batetik bestera joaten benetan izan zen fuerte irudia. Bueno, murmilduko gara ere kanpaina kontuetan, zisaren arabera EH Bildu, EAJ-aren aurretik egongo da 4-7 eserlekurekin, nola baloratuko zenuke inkesta hau? Inkesta, bueno, ikusten duzunez, badaude, bueno, badago adostasuna inkesta guztien tartean. EH Bilduren igoera eta perspektibak onak eta horiek ematen du. Zer, hori aurre ikusita genuen zeren alde batetik bagatoz udaletxetako autoskundetatik eta horiek ikusi dugun EH Bilduren emaitzak oso onak izan direla eta gero beste alde batetik legealdi Madrideko legealdia balantzea pues, han erakutsi dugun gure almena eta izan dugun gure linea oso onartuta izan dan kalean eta horretik hori baiestatzen dute leku guztietan. Ordu nola baloratzen dugun hori inkesta guztiak hartzen dute giro hori eta hori positiboki gure aldetik ikusten dugu. Horre, talde abertzaleak Madrilen egotearen aldarrei nabarmenetako bat beti izaten da, Gernikako estatutuaren eskuduntza guztiak eskuratzea, zentzu honetan zein da EH Bilduren lanketa eta zeintzu dira lehentasuna duten eskuduntzak? Guk eskatzen ari gara marko berri bat, baina baitare lantzen ari gara orain dagoen bigorren dauden estatutua osatzea. Egiten dugun balantzea izan da legislatura osoan badago alde batetik mehatxu zuzen bat BOS eta PP-ren aldetik, baina baita ere esan behar da badago tendentzia bat PSOE-ren aldetik sortzeko legaldian legeak ez hartzen kontuan gu daukagun eskuduntzak gu desarroiatu behar dugula eta hori da borroka permanente bakoitzean eta nire esperientzian hori izan da ikasgaia garbilena horrekin ez daukatela buruan gu daukagun eskubideak dira gureak
eta ez da eskubide baten Madridetik ematen digutela, baizik gu ditugun eskubideak eta izan behar dugun eskubide berri desberdinak, hori ez dago onartuta Madriden eta politik estatuko partidoetan. Eta izango dugu borroka importante bat urrengo hauteskundetarako. Horre, erabakitze eskubidearen inguruan berriki Sumar koalizioko Yolanda Díaz hautagaiak esan du erreferendumala kontsultak ez daudela mahai gainean. Zer deritzozu posizio honi buruz? Ba, hori pasatu dute momentu hontan Yolanda Díaz pasatu nahi du bigarren plano batera, baina gu badakigu, oza, Sumar barruan, bada indar gehienak onartzen dutela izan behar dugu erabakitzeko eskubidea gure futuroretaz. Eta autodeterminazioen inguruan gutxienez guk ezagutzen dugun sektoreak onartzen dutela. Eta gero dago beste asunto bat. Gure praktika, gure borroka Madriden, lortu dugu eragin oso importante bat. Estatuko ezkerra, sektore popularrak, ikusten gaituzte simpatiakin. Eta ikusten dute ezkerreko daukagune partidoak, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, autodeterminazioen alde independentistak, soberanistak, garenok ezkerrekoak, bere aliatu naturala garela. Orduan, Yolandak Díaz, nik uste dut, momentu enten, utzi nahi du hori bigarren plano baten bere estrategia elektoralarekin, baina bera badaki, sumando barruan incluso bado sector importanteak erabakitzeko eskubideen alde. Hori izan behar da, orduan hemendik aurrean lortu behar dugun pizka bat ezkerra hori sortu bloke bat estatuan erabakitzeko eskubideen alde. Hori da gure helburua. Hor aipatuzu simpatia hori badagoela, horren irudiko ere EH Bilduk aurreko legegintzaldian lorturiko akordio guzti horiek kanpainan bertan hauek balioan jarri dituzue, urrengo legegintzaldira begira zer nolako akordioak proposatuko dituzue edota zer nolako agendan nahi duzue eragin? Urreko legislaturan hori jarri nahi du. Lehenengo paso egin dugula da soberanistas de izquierda. Ezkerreko soberanistak koalizio bai ezkerrarekin eta estatuko beste indarrarekin sortu nahi dugu talde indartsu bat, bai senatuan, bai kongresuan, mai gainean gure eskubideak jartzeko. Gure lehenengo helburua da talde potente, talde zabal bat izatea, hor bideratzeko gure eskaira horiek. Eta nahi eta nahi ez, Madriden, kontuan izan behar dute, iriki behar dela prozeso demokratiko bat horren inguruan. Hor, eskuinak izan dezaken gorakada ere, hauteskunde hauetako arrisku bat izan daitekeela aipatzen dute, zer egin behar da, hau geldiarazteko? Geldiarazteko, egin behar duna, lehenengo, lehen komentatzen nuen bezala, lortu ezkerreko soberanistak, bai Galiziakoak, bai Katalunian, los países katalanesekoak, bai Euskal Herritik, talde haunditzea gure taldea. Hori determinante izateko parlamentoan, matematikaen kontu baitik. Hori da gure lehenengo pausua. Baina baita ere, egon behar gara prest, gehiengo hori bostekoa eta pepekoa lortzen bada, erantzun izateko mobilizazioak eta erantzun gogor bat gure movimendu soberanistaetatik. Hola, lortzeko gera arazi beren helburuak dituzten helburuak. Azkenean helburu bere helburuak izango direla. Atzera joan egin.
ba, lortu dugun aurrera penarekin, legaldi hontan, eta geratu gure rebendikazioak. Orduan, importantea da, indarko relazio fuerte bat izatea, bai Madriden, bai Euskal Herritik, ba, horren aurrean aurre egiteko. Horre, boxeko Amaia Martinez berak ere onartu du elkarrizketa batean, helburuetako bat ere badela EH Bildu ilegalizatzea, halako adierazpenek kezka eragiten dizuete? Bueno, hori izan da konstante bat legealdi osoan. Bere bozen leloa izan da independentisten ilegalizazio hasieretatik. Egia da, arrisku hori beti dagola, eta baina PP-en aldetik saiatuko dela murrizten gure almena, bai Euskal Herriaren almenak eta Kataluniakoa, eta bai murrizten orain dagoen marko legea, eta baita ere ez lortzeko estatutoen desarroioa. Hori, ja, PP-ek ere askotan esan du sortu behar direla instituzio lege homogenizadorak estatuan. Baina, horrekin kontatzen dugu, baina nik aipatuko nuke, arrisku hori, bat zegoela, pasatu den legealdian hasieran pentsatu trifatxitoren mehatxua, hasieretatik izan genuen pasatu den legislaturan. Orduan, mehatxu hori badago, baina mehatxu horri erantzuna emateko, hori horregaitik eskatzen ari gara poblazioari mobilizatu behar garela eta erantzun sendo bat lortu behar dela hori geratzeko. Eta zer egingo dute legalizazio saioak saiatu horren, bai badaude beste eskubideak ere esan dutela, atxera joko dutela, bai generoaren inguruan, bai seguridad sozial dela eta, pentsa esan behar dugu, nola Feijok esan zuen, orain dela gutxi EH Bilduk onartu dituen lege guztiak errebizatu nahi dutela eta atxera bueltatzeko. Bueno, mehatxu hori dago, baina gu oso optimista garela eta posible da mehatxu hori aurre egitea. Horre, eskuin muturraren mehatxuaren baitan ere EAJ-ak iradoki du PP-PSOE akordio bat egin litekela eskuin muturra kanpoan gelditzeko. Zer iruditzen zaizu proposamen hau? Hori esaten ari dira, bueno, akordio hori ez da oso garbia zertaz datxa akordio hori. Pentsa behar dugu, gu oso kezkatu eta gaude, bai, esaten ari dira, baina gero praktikan, bitu zegertatu den udaletxeetan Euskal Herrian, nola zabaldu dioten PP-ri atea, gure EH Bilduren alkatetzak kentzeko. Eta nola lortu duten akordioak biltzar nagusietan, emaietan eta organo desberdinetan ezartzeko. Horretik, esan dute akordio hori beharrezko dela, guk esaten dugu baita ere, hori akordio hori behar da, baina ez dugu garbi ikusten bere praktiketan. Horrekin bai gaudela oso kezkatuak, zeren azkenean zer eman diote, iriki diote PP-ri atea, Euskal Herriko instituzioen sartzeko eta PP-ren atzetik badakigu zer dago. Bozekin akordioak. Eta ados gaude, akordio bat izan behar dugula PP eta bozi ateak izteko, baina gero ez daudela errespetatzen hemen Euskal Herrian. Horregatik ez oso kezkatuta gauden PNV eta PSOE-ren jarrerekin. Hor, gaurkotasunari dagokionez ere, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak udaletan euskarari lehentasuna ematen dion artikula bertan bera utzi du. Zer nolako iritzia duzu honi buruz eta zer egin behar da egoera hau irauli ahal izateko? Zer dugu sententzia bat, nun, 12 epai, 14 epai,
jartzen dut, esaten dute euskara ezin dula lehentasuna izan gure instituzioetan. Nun jartzen dira lege bat Eusko Legebiltzarraren lege baten kontra. Eta teorikoki da epaitegi bat, nun progresistak kakotxo tartean, espainolak, gehiengo bat dute. Hori da daukagun panorama estatuarekin. Hori da gure borroka konstantea. Estatu bat ez digula onartzen gu garen modukoan. Ez dutela onartzen inkluso marko legalak. Eta hori, zer egin behar dugu horren kontra, pues jarritzen alde batetik jarritzen borrokak, bilatu nola eman buelta alako erabaki hauei, eta markatu lortu behar dugu beste marko instituzional bat, nun hemengo erabakiak izan behar direla errespetatutak. Hor berriki ere Amaia Barredo, egungo Arabako ingurumen alduna ikertua izaten ari da, Bergarako paper erraustegia dela eta, jaso berri duen postuan jarraitu beharko luke? Nik uste dut kargo politiko bat badago tribunaletan. Eta gainera daukane akusazioarekin dimititu behar zela, eta zen demostratuta dagoela berak Bergarako udaletxearen erabakiaren kontra nola hartu zen neurriak, eta gainera sartzen atzeko atetik aldatu zuen dekretoa, eta nola aprobetsatu zuen emateko lizentzia bat ez zegoela aurre ikusita. Orduan hori garbi ikusten da, esan diteke, osea, ondorio legalak, baina politikoki onar ezina dela. Horretik gu pentsatzen dugu hori izan behar, demititu behar zela, bere kabuz eta zeren bestela, zinkintzen ari da gobernuaren irudia. Hor baitare, gaurkotasunari jarraiki EH Bilduk atzokoan La Cumbre jauregia memoriagune bihurtzeko kudeak eta salatu zuen, hor Donostiako udalak ez baditu tramiteak hasten, eraikinaren lagapena bertan bera gelditu daiteke? Ez, bueno, legea, zezinoan, akordioan, jasotzen zen, legea, memoria historikako legea onartuta gero, urte bat zuen EPEA transmisioa egiteko, bai paperak eta bai jabegoa. Bai, badakigu, bai PSOEen aldetik eta PNVren aldetik, Gipuzkoan ez dago borondate garbia hori egiteko, eta gurentzako memoria historikaren papera eta daukan significado oso importante da La Cumbre, izan zela Ministerio de Exteriores Francoen garaian, eta gero torturaren zentro sistematiko bat Gipuzkoan, eta hori izan behar da memoria historikako zentro bat erakusteko ze bortizkeria jasan izan den gure herrian. Badakigu, bai EJ eta PSOEk ez duela interesa hondirik, baina akordio hori, zezin hori badago, eta bai laister ez bada, egingo dugu saio guztiak hori aurrera egiteko. Oso significatibo da borondate honen falta, eta horrela, eta berez bihur dezakegu borondateren falta izatea memoria historikaren adierazgarri bat. Hor Turraren baitan 24 ordu zabalik izan da Irunetan dai arteko Avenida Zubia, prefetak adierazi du hala izango dela Frantzia eta Espainia arteko polizia patruia mistoak eratu arte. Hor Kongresuko Diputazio iraunkorraren bitartez neurririk eskatuko duzue? Ez dugu izango aukerarik, zeiatuko dugula, baina ziurki ez dutela onartuko. Hori berreiriki behar da. Izan dute itxita terrorismoa itzaki hartuta
eta urte batzuk izan dute, eta hori lortu behar du irikitzea. Ipar eta hegoaldearen arteko harreman naturalak ez dira oztopatu behar horrela. Orduan, Irun eta Hendaiaren erlazioa sendotu behar direla, eta saiatuko dugula, hori ezartzen diputazioen permanente, baina ziurke ez digute onartuko. Hor, azken fina pixkate, deigarria ere bada, eragile sozialak protestara jo zutela atzokoan, gaurkoan ere deialdia burutu dute udalek, baino badirudi hemen, joko zelaia gehiago dagoela Espainiar eta Frantziar gobernuaren artean, ez da? Joko zelaian dagoena, askotan pentsatzen dut, dala adirazi nork agintzen duena. Ez? Eta ze interesa duten muga oroitzea handagola, eta da bortizkeri bat, baina mantentzeko demostrazio egunerokotasunean muga hori handagola. Horretik gurentzako mantentzea zubi hori itzita da da kaltegarria, baina oso adierazle bat noraino heltzen den estatuaren mentalitatea. Guzti horiekin gelditzen gera, Iñaki Ruiz de Pinedo, esker mila geurean izateatik. Mila esker zuei, eskerrik asko.